bono kanpaina barrilla ipiniko da martxan abenduan. Erretaulia eta bertako 3 irudi zaharberritsu dira. Izuntza arraun elkartiak erabiltzen daben udal lokala konpontzeko azkan fasia ingo da. Iesaren kontrako eguna ospatu dugu gaur eta asteburuan euskararen eguna eukiko dugu. Astebururako giro euritsua eta hotza espero dugu. Isilik eta utzik daun lekitxo nahi oso. Edo bizitza eta girua daukon herri bat nahi dozu. Tokiko dendak, garapen ekonomikoan erabateko garrantzia dauke. Eta lekitxoko garapen ekonomikoen ardatzetako bat diraz. Herriko merkataritza eta zerbitzuari laguntzeko eta honetan eitzen dan kontsumua sustatzeko asmoz, abenduan lekitxo bonua kanpaina barrilla ipini dabe martxan lekitxoko udalak eta kitxo merkatari elkartiak. Oingo honetan, bonuak dendetan lortu ahal izango dira. Pertsona bakotsak gehienez 2 bono erabili ahal izango ditu, eta horretarako nortasun agirila erakutsi beharko da erosketa eitxerakuan. Bonuak 10 euroko balizua dauke, eta gitxieneko erosketia 30 eurokoa izan beharko da. Hau da, 30 euroko erosketan, bezeruak 20 euro ordaindu beharko ditu. Bonuak erabiltzeko aukeria Lea Artibai eskualdian bizi dira zen 16 urtetik gorakoentzat izango da. Ez euki zalantzarik, eskuratu zeure bonua eta erosi lekitxoko dendetan. Zuek moduko bezeruei esker? Gure erreza bizi zauko. Erosi herriko komertzioetan. Lekitxoan bizi? Errezan erosi? Danok irabazi. Azkan urtietan, Aitzapieleko baselitxan konponketa ezberdinak egin dira, eta azkan hilabetiotan erretaula konpondu da. Zaharberritzian espezializatutako inpresa batek egin daulana, eta erretaulien eta bertako 3 irudizen jatorrizko egoeria berreskuratu da. Erretaulia 19. mendekua da. Kristua, Cristo de la Piedra Fria izenekua, 16. mendekua, eta Santa Ageda eta San Antonen irudizak 18. mendekuak. Bestalde, erretaulien aurreko aldian dagon tarima be barritxu egin da, eta argistapena be hobetu egingo da. Ohitzuriari jarraitzuta atzo San Andres egunian ospakizuna egon zan, eta lanen amaierako emaitzia ikusi ahal izan eben bertan egon zirian guztizak. Izuntza arraun elkartiak erabiltzen daben, udal lokaleko teilatua impermeabilizateko lanen azkan fasia ingo da datozen egunotan. Lanak aurretik hasi bazirian be, pandemia urtietan eten egin zirian eta oin obren azken zatiza ingo da konponketak amaitzeko. 2015an hasi zirian lanak egoera txarrian euan 550 metro kuadroko zatiza impermeabilizateko, eta 2017an bigarren fasia garatu zan beste 265 metro kuadro eginda. Ordutik ona ura sartzen izan da lokal barrura impermeabiliza bariko terraza zatitzik. Hori dalata ur sarreria gazamaitzeko goiko terrazen azken fasia ingo da. Gaur, abenduak bat, Iesen kontrako nazioarteko eguna ospatu dugu. Urtetik urtera kasuen kopurua pizkanaka beraitzen badago be, oraindik badagoz kasuak. GIP edo VIH birusa ez da iraganeko kontua, mundu mailako arazoa izaten jarraitzen dabelako, eta horren aurrian prebentzinorako neurrizen inguruko informazioa zabaltzia biharrezkoa da. Bestalde, zapatu honetan, abenduak 3, euskerien eguna ospatuko dugu, eta horregaz lotuta hainbat ekintza antolatu da bez ikastetxeak. Egun honetan, geure ama hizkuntzia balorian ipini bihar dugu, euskara hizkuntza bat izatiaz gain bizitzeko modu bat be badalako. Geure nortasunen parte da eta zaintzen jarraitzu bihar dugun ezaugarreza. Hein euskaraz, babestu geure hizkuntzia. Esazu hitza eta sendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz, martxan ipini.
chicos, daos prisa. ¿Y el abuelo no viene con nosotros? ¿El abuelo? Después de la que lió el año pasado. Venga, que no podemos llegar tarde al tren. A todo tren 2. Sí, les ha pasado otra vez. Duela urtebete, Ricardo eta Felipe haurrak udaleku batera eramatea arduratu zirenak, trenetik kanpo geratu ziren haurrak barruan utzita. Clara ez da haiekin fio, eta aurten haurrak pertsonalki eramatea erabakiko du Susana lagunaren laguntzarekin. Hala ere, orain, haiek izango dira istripu baten ondorioz haurrengandik bereiziko direnak. ¡Ahí está la frontera! ¿De qué tengo cara yo? De no haberte puesto crema en la vida. Lekitxon bizi, Herrizan erosi? danok irabazi. Eguraldia Kitxo elkartiak babestuta. Gaur, odeizak eta ostartiak agertu dira eta girua freskua izan da. Arratzaldian, odeizak ugaritxuz jundira eta zirimiri apur bat utzi dau. Bizar, goibeletik hasiko dugu eguna eta euri apur bat be ein leike. Ekialdeko haitxe suabia ibiliko da eta temperatura gitxi aldatuko da. Zapatuan euri gitxi egingo dau eta zerua tapata eukiko dugu egun osoan ziar eta temperaturak asko bajatuko dira, maksimuak 10 gradutik behera kokatuta. Edurmailia 600-700 metro inguruan kokatuko da. Domeka goizian euriz egingo dau. Goitza aurrera junala atertzera egin eta eguerdirako urdinguniak zabalduko dira. Edurmailia goizian 600 metrotan egongo da eta orduak aurrera junala gora egingo dau 800-900 metrotara. Hurrengo astian hegoaldeko haiziak giro lehorra eta temperaturak gora itxia ekarriko gaitxu. Beste barik, hotzetik ondo babestu eta hurrengo astera arte.